guaz egiten naiz asko akordatu. Orduntz etorri nintzan utzirikan ama, anai arrebak eta familia dana. Orduntz etorri nintzan utzirikan ama, anai arrebak eta familia dana. Egintiagatik handesio nuena, geroztik triste dago hain ere barrena. Amazazpi urtetan banuen segira, neska gazte guztiak neroni begira. Amazazpi urtetan banuen segira, neska gazte guztiak neroni begira. Lurrik ikutu gabe gorputzari jira, ordungo harintasunak asentatu dira. Gorputz ederra nuen dantzari harina, baina ez da izaten betiko egina. Gorputz ederra nuen dantzari harina, baina ez da izaten betiko egina. Orain eginagatik hemen alegina, ez gera dibertitzen orduan adina. Horko bizi moduaz oso aspertuak, onarako ziraden gure desiluak. Horko bizi moduaz oso aspertuak, onarako ziraden gure desiluak. Orain atzera berriz emanik pausuak, hemen bizi gera de erdi mudatuak. Despedida dijua sei bertso hoiekin, anaia konformatu horren besterekin. Despedida dijua sei bertso hoiekin, anaia konformatu horren besterekin. Nere gustua hau da nahi batezu jakin, beste horren beste jarri aio Jose Joakin. Famosuan osaba. Hiru horiek mentzian famosuan. Oizeak, orduan, favoritua. Eta, area jun baino leno, balkarrik izo zeintzen, ote zuen, ez ote zuen, hor, dago, ez da baina, ez da? Baina itzen zuela esaten dut bat, ez? Premio egira bazte bai, banatu ingo dugu. Bi behintzat bai ez esan omen zuen, eta batek, ez ez. Zulo osartu nahi dut. Gero ikusiko dugu, haber berzio, ze berzio dingatzea margitza, baina behintzat, pelero eta irabazizun, eta otan jogin bakarrik banatuzun. Eta udarre egin zan asarretu.
Eta ugarri jarri zuen, ba, berso zail bat, behatzi puntukua, hogei berso, pelorotan kontra. Pelorotan eta kutsillo eta hori nean zuzion beste zail batekin, beste hogei berso, behatzi puntukua. Berriz du ugarregi, berriz du pelorotan. Berriz du, aio tartian, otan jore sartu zen. Eta, bueno, izan duzen, ezagutzen den sesilloik haundina. Guztira, nik kontatu ditut, berreun berso, pero berreun dikan gora, diala, denean. Eta gaur honea, sei ekarri dut. Berreun kontatu ditut. Ugarregia zita. Premilua eman zilen, zelio errotari, ez tan gauzik esaten ezkera ari. Zerbait luzatutzeko bere lagunari, Juan Jose Alkaine edo Jose Bernardori. Gezurra ugari sakatu dit neri, triste udarregi deskubritu bedi. Asko partitu gabe joana da hori, asko partitu gabe joana da hori. Eliorra. Mila zortzireun da laroita mairuan, agorrak amarregun zitun orduan. Azpeitian bertxotan, jokatu genduan, ia premiluan ork ateratzen zuan. Plazan tableruan, eun argi klaruan, jende asko zeruan, anerre paruan. Orduko apustua galdu zenduan, orduko apustua galdu zenduan. Gari, gari. Azpeitian utzila, zuten urrepila, ostatura joan ziran kanbilo bila. Amarta madiduro, zanbilen partila, Juan Jose gabetanik entzuten tortila. Ni oso humila, ez nengon abila, gorputza debila, aproetxan adila. Itxuen aurrerago aze kuadrilla. Itxuen aurrerako aze kuadrilla. Otaño. Ongi partituko zan, hango urre pila, eduki zan bazen du mingain isila. Batzuek etorriko ziran zizurkila, nola hastia zura ala usurbila. Zu zaude mutila, ez oso humila, egin dala tortila, hau zure kartila. Gara ionian zatoz premio bila. Gara ionian zatoz premio bila. Guarri! Alkaziak jarria, zankondizioa, lagunai egiteko partizioa. Eman bihar danian, txarra sozilua, bota eta kumplitzen da obligazilua. Honen akzilua, aizer lekzilua, dala traizilua, komparazilua. Judasek izan zuen ofizilua, Judasek izan zuen ofizilua.
Remilua jarria zuten han batentzat, normala lan bezela onena denzat. Udarregik desiatzen zuena beretzat, baina fortunatua dago pelorentzat. Han zeuden juezak ez oso aldrebesak, juzkatzeko gauzak jonaute hobetzat. Pena hori daukazula iruditzen zan. Pena hori daukazula iruditzen Thank you.
korri zuela, besolari famosua zan, Fernando Amezketarren garaiko besolaria. Eta gara hiertan, eta bueno, geroxioago arte ere, nahiko otxura zabaldu omen zan, aserila harrapatu zunak, etxe-etxe egitzia, jo, aseri horrekin, eta eskian dut zuen dira. Jo, jendiek ba ematen mentizkien, ba, bueno, etxia zegatena. Diru asko ez omentetan izatzen, ba, arrautak eta zera, eta, bueno, ba, bollon bat, o, olako, dozen. Baitzen, Izuela honi eskatu mentzioten, bere auzokon batek, pastor Izuela zan, Aiako, altzola, zeakua, auzokua. Eta eskatu mentzioten, auzokon batek, ba, berso batzu jartzeko. Txura danez, etxe hortan, txakur bat da omentzuen, ikixamarra, gorrista, eta izilaunak, Gue ikusi dugu harrapatu eta aseri jabalu bezala, ibile omentzu, baserri. Hadun, pastor Rizuelak jarri zitun, berso zailu bat, oso bolita, baina, hiru, hiru kantatu. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zaineri, igantziko bersolari bat, espaldikua, Valentin Otxoteko Porto, igantzin jaiua, baino Oiartzunen bizizana. Eta bere hartalde eta Aiako harriko parkian izatzen saltzakin, ba, amorrazio desentio zelan gizonak eta bertso hau jarri zituen. Hemen ez die bat ezauna, baina Oiartzun aldian, ba, irango hartzaileak eta baserritarrak ezautzen joan. Desente dia eta, bueno, batzuk antatu betu. Mila behatzireun da berrogeita seia, bertsuak jarritzera dihua hartzaia. Guarda bat ikustian eretzat etxaia, alderan zintzuena egiten naizaia. Mundu ontan okatzen,
arte. Ardi hoien atzetik segitzeko fuerte. Desafioka hoiekin jaikio nauten. Herri lur guztietan pinua sartzera. Mendiko jende dana dihua galtzera. Hortatik ez erronik ez da torretxera. Obligatu gaituzte ardileak saltzera. Mendian bizi geran guraso ta aurrak. Ez gaitu mantenduko pinuan ezkurrak. Ikeraturi gaude gosian beldurrak. Enkargatzera gua zurezko muturrak. Ardi bakoitzantzako multa hogei pesta. Ez dago egiterik inune protesta. Hortan deskuidatzia milagrua ez da. Artaldia salduta gero jantzak gazta. Aitzurra zorroztuta arkaitzari kolpe. Bera ezin sartuta berriz bueltan kolpe. Horrez talandarerik haundik jutzen bate. Suangila herriaren isatxa diruite. Apinu aldatu zala aiako harrilean. Amairu urte dira udara berrilean. Tankera emanan agon nineren neurrilean. Metro eta erdi luzian lau ontza lorilean. Inari hori dago Oiartzungo parteen. Material ederrik egingo da irten. Estranjeri aldera bagu azke aurten. Ila pino tronkorik nahi ote luketen. Beti kontu berdina daukat mingainian. Oik ez dutela emango ardila gainian. Amaik aritzen dek alperrik lanian. Kosetxa eder gutxi arrilean gainian. Maiatzaren hogeian Oiartzungo herrilean. Horra amabi bertso euskera garbilan. Artzai bate jarriak bere errabilan. Ez dakilenik bada entera dedilan. Artzai bate jarriak bere errabilan. Ez dakilenik bada. Beste gauza asko narkian,
erantzute dugu gauza bat da, bat bestia beste daola, berso jarri ditan daola, herri hontanko historia kontatu da. Eta gainea ez da hola bestek kontatu da, baizik eta euskalduna beak kontatutako historia. Eta horren adibide bezala, bi berso sail kantatuko jut. Lehenengoan, Lucia Goñin berso sail bat da, Lucia Goñin naparra da, 91 urte ditu, hendik Iruñan bizi da. Eta bera da, Basaburuako herri txiki batekoa, Aizarozkoa. Aizaroz da Arrarasko parte zana garai batean. Eta zue Basaburua ez dute balen bat zuen, jauzarazki gultza maldea ez dutela hortxe kruze bat gendo, hauzo bat, atentzio emateu, ba, zean basua moztuta, handa hola behin da oain, holako zea bat, ez, konpleko zea bat, etxe mordoska bat, eta hola. Ba, hor lehenu izan gozian bosei etxe eta hor jaiozan Luzia. Eta beha kontatzeu, ba, behan historia herri jo. Basaburuan dago herri bat, balean den txikiena. Han sortu nintzen eta nahi nuke gora jaso bere izena. Arraratzko eliza sanduan hartu nuen bataioa. Zazpi urtekin atera ginen handi famili osoa. Hiru abratxek erosi zuten hain maite dudan herria. Dirua badagur arbolak dagur pobre den guztia. Olitxeako silvestra izan zen lehenbiziko joan zena. Gero Kristobal eta Martinak errota uzteko pena. Gure aitari saldu zioten Gartzaronen terrenua. Altzun bezala etxea egin eta jasotun burua. Badira 40 urtez geigo egin zuten etxe dena. Gerra denboran jarri zioten Judas Bentadun izena. Basaburuan dago